Zara Andueza naiz, eta guk daukeu erropa dendia, Andueza moda izena daukena. Azkinen indela 2 urte, eta gauzein ikundo juntzaizku, orduan ontsi edala hiloetik batzuk, azarun jendia honean. Denda ondizko da, Tokio bi hau da, produktu gexo zartu deu. Bueno, indeuna pixket izen da aztertu, jendik zehazkatzen, ze joera dauzkeun, orduan gexen lan nahi duna da G-Star, bain ezkera bain mutiletan, Diesel mutiletan, Superdry mutiletan baik ere, eta Demi Rose neskatan. Gero beste marka batzuk bat dauzkeu, baina bueno, gure fuertie hausitxe dira. Bueno, gaur honin ezin dezu indala 10 urte bezala saldu, ezin dezu publizidade indala 10 urte bezala, gauzek aldatzen dituzte, eta gauzek aldatzen dituzten bezala geuke aldain berdeu. Orduan, egin nahi zen zen, lehenengo azkinen sare sozialetan, pixket lanin, eta baina azkenin erabaki genuen hori jartzi, web bat jartzi, konbenta online. Oso importanti da gaur honin interneten otia. Gure kompetentziek gaur honin ez da aurreko den die, o aldemeneko den die. Gaur honin gure kompetentzik ondine interneteko salerosketa die. Orduan, hor egonin berda. Egon berdezu hor, bai o bai. Elkarmediako Mari naiz eta Andueza modari lagundu berdixot bere denda online sortzen. Mari! Ez da bakarrik etortzazu bat emat, eta egizu pagina web bat, eta bale, hor dago segimento bat egon berdu asesoramento bat, egon berdu mantenimento bat, apoio bat, eta askotan bultze bat bai ere, porque lan gorra da, lan poliki da, baina berdezu lankide bat eta lagun bat ondun. Zuzenin elkarmediakin hitzen genuen, ez genuen plantea orain, batiz bat, lehenotik ezautze egin ezun, beste lan batzuatik, behar ezin dagoen prestigizue, bai programazioan, bai kursutan, pagina webak egiten, orduan zuzenin behar ezin ahun ginen, eta egixe da ez dela genitu.